LAB sindikatuak delegatuen batzar nazionala ospatu du gaur goizean Bilbon, bertan Euskal Herrirako gutxieneko soldata propioa eta lanaldiaren murrizketa hainbat eremutan lortu izana aldarrikatu du zentralak beste. Gutxieneko soldata hemen eta orain erabakitzea lortzen ari gara. Madrilen 37 urteko lanaskearen murrizketan ari dira. Eta berriro ere ikusi ditugu elkarrizketa sozialaren mugak. COEk ezezko borobila eman dio aldarrikapen horri. Hemen Euskal Herrian greba orokorra egin genuen 35 orduen alde. Eta lortu dugu hainbat eremutan 35 orduak ezartzea. Gerraren mehatxua eta faxismo berri baten zabalpena salatzeko GKS Gazte Koordinakunde Sozialistak manifestaziora deitu du urtarrilaren 25erako Bilbon eta Iruñean egingo dituzte mobilizazioak gerraren eta faxismoaren aurka gazte langileok lehen lerrora lelopean. Ongi etorri guztioi, Euskal Autonomia Erkidegoko 2025 aurrekontuen harira gaur bozkatuko ditu Gasteizko Legebiltzarrak alderdiek proposaturiko zatikako zuzenketak. Negoziazioei dagokionez berriz EH Bilduk baztertu egin du Eusko Jaurlaritzak etxebizitzaren inguruan luzaturiko azken proposamena eta beraz, bertan bera gelditu da bien arteko eztabaida. Gobernuak esan die ez Euskal Herria Bilduren bi proposamenei. Uste dut bi proposamen oso potolo direla. Hain zuzen ere gaur egun bizi dugun egoeran soldata minimo bat egungo eta Euskal Herriko egoera sozioekonomikoari erantzungo diona eta etxebizitzaren arloan dugun egoera zein den jakinda urratsak ez ematea, oso bi arazo potolori muzin egitea dela. Edozein kasutan, Eusko Jaurlaritzak gaur goizean bertan badauka aukera, Euskal Herria Bilduk aurkeztutako emendakinak babesteko eta bi gai horiek aurrera ateratzeko. Bilabonan, Xuar Herri Plataformak antolaturiko elkartasun jaialdia ospatuko da datorren larun batean. Pasaden Tolosako inauterietan zauritu zuen ertzaintzak jaurtitako pilota batek gaztea, eta hori dela eta ikusmena galdu zuen eskuineko begian. Bildutako dirua mediku eta auzitegietako kostuei aurre egiteko bideratuko da. Ja, behin-behingot, amaitzea historia honekin eta nahikoa da bidea. Hauek diala, ertzaintzak erabiltzen dituen proiekzioak eta horiek dia Tolosan erabilitako proiekzioak. Bada garaia aldatzeko gauzak eta asko baino. Baizi besteren argiak da itzalako natzea. Batzean igatzen dugu daukagunaren tamaina. Bide luzea dugu egiteko, oraindik, baina denok batera lortuko dugu. Mila esker berriz, ona gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuen konpromezu eta kritikotasunagatik. Violentzia polizialik ez, bada garaia gauzak aldatzea. Indartsua bizitzari eutxiko diote bati. Alderdi sozialista ere berritze prozesua murgilduko da Euskal Autonomia Erkidegoan datorren garaietan. Zuzendaritza organoei dagokionez, zeneko Andueza orain arte idazkari nagusia izan denak, bere burua berriz ere postua betetzeko aurkeztuko duela jakinarazi du. Anduezak sozialistek atzo Bilboko Euskalduna Jauregian ospaturiko ezoiko komite nazionalean eman zuen
ezagutzera bere erabakia. Datorren 4 urteetarako erronka bere gain hartzeko indarra eta gogoa bazituela azpimarratu zuen PSeko idazkari nagusia. Eusko Alderdi Jeltzaleak erabakitzeko eskubideaz mintzatzeko aukera izango du martxoan gauzatuko duen batzar nagusian. Bilera hil horren 29 eta 30 burutuko da Donostian eta berriak plazaratutakoaren arabera jeltzaleen estrategiak eta helburu politikoak islatuko dituen 5 txostenen zirriborroak bidali dizkiela da Euskadi Buru Batzarrakuri erakundei. Erabakitzeko eskubideari dagokionez, dokumentu horietako batek burujabetza osoari eta Euskadi nazioa dela aitortzeari egiten dio referentzia besteak beste. Gerraren mehatxua eta faxismo berri baten zabalpena salatzeko mobilizazioak deitu ditu Gazte Koordinadora Sozialistak. Urtarrilaren 25ean manifestazioak egingo dituzte Bilbon eta Iruñean, ostegun honetan Gasteizen egindako agerraldian jakitera eman dutenez. Eider Perez Aristizabal oreretarra baldintzapeko askatasunean geratu da etxeratek jakinarazi duenez. Auzitegi Nazional Espainiarreko espetxe zaintzako epaile zentralaren ebazpenaren bidez geratu da aske 23 urteko espetxealdiaren ostean. Oreretarrak iragan otsailean eskuratu zuen 3. gradua eta joan zen ekainetik baliabide telematikoen bidez bete du kartzela zigorra. Preso ekin dituen urteetan dispertsio politikaren krudelkeria jasan du Eider Perezek beste 100 euskal preso politikok bezala. 2001ko martxoan errenterian bertan atxilotu eta espetxeratu egin zuten eta kide izatea egotzita. 30 urteko kartzela zigorra ezarri zioten. Iruñeko Euskalgintza Plataformak manifestazioa gauzatu zuen atzo arratsaldean Nafarroako hiriburuan, Iruñeko auzo guztietako haurreskolak euskaraz izan daitezen aldarrikatzeko. Iruñeko Euskalgintza Plataformak Iruñeko auzo guztietan euskarazko eskaintzarik ez dagoela salatu du. Horretarako beste behin Iruñeko kaleak hartu dituzte Iruñeko udalari auzo guztietan euskarazko murgiltze eredua eskatzeko. Gaurkoan elkartu gara hemen bertze behin aldarrikatzeko Iruñeko auzo guztietan haurreskolak euskaraz nahi ditugula murgiltze ereduan. Badira hainbat urte honekin ari garela eta iruditzen zaigu oraingo udal honek alakoak egin beharko lituzkela eta mugimenduak egin beharko lituzkela jendartean egon den aldarrikapen honi kasu egiteko. Izan ere, adierazi dutenez, Iruñeko udalak 12 haurreskolak kudeatzen ditu, zeinetan bakarrean euskarazko murgiltze eredua dagoen. Oraindik zabalpen handia egin daitekela argi utzi dute. Iruñeko Euskalgintzaren arabera, udalak administrazio publiko bezala eskualde mailako edo gutxiengoen hizkuntzen Europako gutunaren printzipioei jarraitu beharko lioke. Horrela, beraz, udalak eskaintzen dituen heziketa zerbitzuetan eta hortaz haurreskoletan ondorengo helburuetara bideratu beharko lituzke bere erabaki eta praktikak. Euskara sustatzeko ekintza gurutzea, euskara ikertzeko baliabideak eskaintzea eta euskaraz ikasteko baliabideak jartzea besteak beste. Euskalgintzaren arabera, haurreskolen kasuan ere euskarazko irakaskuntza eta zerbitzuek neurri bereziak behar dituzte. Horregatik, hain zuzen ere, udalak Europako gutunak dioenari erreparatu behar diola uste du. Baiko horreta esperantzarekin atera dira kalera euskalgintzakoak oraingo honetan.
Gaur bertan udalarekin bilera izanen dute. Hezkuntza arloan Gasteizen eta Portugaleten hainbat ikastetxe publikoen integrazio prozesua martxan jarriko duela eman du aditzera Eusko Jaurlaritzak. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak jakinarazi duenez, eskola segregazioaren kontra egiteko planak abian ditu 2025, 2026 eta 2026-2027 ikasturteetarako integrazio prozesuak martxan jarriz. Bi prozesu hasiko ditu Jaurlaritzak datorren ikasturteari begira, Gasteizen eta Portugaleten hiri bakoitzeko 2 ikastetxetan. Aita Orbiso eta Umandi zentroetan hasiko da integrazio plana Arabako hiriburuan. Portugaleten berriz Maestro Zubeldia eta Virgen de la Guía ikastetxeetan. Prozesuak 2 urteko umeen gelatan hasiko dira martxan. Hezkuntza sailak adierazi du hezkuntza komunitatea osatzen duten guztiek hartuko dutela parte integrazio prozesuan. Zentroetako irakasle, ikasle eta senideak hain zuzen. Prozesu horien helburu nagusia ikasle bakoitzak kalitatezko hezkuntza jasoko duela bermatzea da. Jaurlaritzaren asmoa auzoetako aniztasunaren aberastasuna aprobetxatuko duen hezkuntza proiektuak diseinatzea eta komunitateetako haur eta nerabe guztien erabateko garapena sustatzea da. Helburu hauek lortzeko irakasle taldeak indartu eta ikasleentzat egokiagoak egiteko zentroetako espazioak berrikusiko ditu Jaurlaritzak besteak beste. Nafarroan, Fernando Domínguez Osasun Kontseilariak lurraldeko osasun sistema huts egin dezakela ohartarazi du, baldin eta osasun legearen aurreproiektua aurrera irtengo ez bada. Osasunbideako langileek aldiz lege honek baldintzak okertu besterik ez lituzkela egingo salatu dute. Fernando Domínguez Osasun Kontseilariak beharrezkotzat jo du osasunari buruzko foru lege berri bat izatea sistema egungo egoerara egokitzeko. Ezer egin ezean, Nafarroako osasun sistemak porrot egingo duela argi utziz. La Ley de Salud, que actualmente está vigente en Navarra, data de 1990 y ha cumplido con creces su cometido. Pero la sociedad ha cambiado y evolucionado y en poco se parece a la de hace ya 34 años. Los cambios demográficos y sociales han hecho que estemos ante una sociedad con mayor esperanza de vida, más envejecida, con más patología, con mayor soledad no deseada, con una sociedad que brinda menor soporte a los mayores en muchos casos, etc. En definitiva, una sociedad con necesidades totalmente diferentes a los 90. Domínguezek Bioinnova Konsultinek antolatutako osasunari buruzko foru lege berriaren inguruko eztabaida jardunaldi batzuetan parte hartu du. Eta berretsi du, azken hamarkadetan medikuntzak eta gizarteak izan duten bilakaerak sistema eguneratzea eskatzen duela. Horregatik, sailak lege aurreproiektu bat prestatu du, jendaurrean jartzeko fasean dagoena urte amaierar arte, egungo sistema nahikoa bermeko beste batekin aldatzeko. Desde el Departamento de Salud y el Gobierno de Navarra pretendemos consensuar una ley que permita agilizar y flexibilizar nuestro sistema público de salud, que permita poner las necesidades de la ciudadanía como prioridad número 1, poniéndolas en el centro del sistema, realmente en el centro, no como se dice ahora, pero que no es así, con una atención y gestión centrada en las personas. Osasun sailak idatzitako aurreproiektuak sindikatuen aurkakotasunarekin topo egin du. Elaren arabera, aldaketa horren ondorioz, etorkizunean kontratatutako diren langileek funtzionario izaera galduko lukete eta horrek atea irekiko luke langileak kaleratzeko. Laben iritziz, lege aurreproiektuak osasunbideko zenbait zerbitzu pribatizatzeko aukera zabaltzen du. Sindikatuak uste du Nafarroako Osasun Departamentuak osakidetzaren eredua ezarri nahi duela Nafarroan. Beraz, Domínguezek argi utzi du eztabaidarako hilabeteak gelditzen direla eta prest agertu da aurreproiektua hobetzeko edozein aholku entzuteko. Pasaian duela aste terdi jasotako erailketa matxistaren harira heriotza bat gertatu da azken orduotan. Izan ere, hiltzaileak bere bikotekide Oiana Leonor erailtzeko erabili zuen armaren jabea hilda topatu du Ertzaintzak Oiartzunen bere bizilekuan. Ertzaintzak hilda aurkitu du Pasaian azaroaren 30ean egindako erailketa matxistan erabilitako armaren jabea.
Hildakoa gizon bat da ustezko hiltzailearen laguna. Ertzaintzak deklarazioa hartu zion gertakarien hurrengo egunean El Diario Vasco eta EITBek ezagutarazi duten moduan. El Diario Vasco gainera suzko arma gizonaren izenean erregistratuta zegoela zehaztu du. Asteazken goizean patrulla bat Oiartzuneko kanpinera joan zen gizonarekin hitz egitera, eta orduan gorpua aurkitu zuten. Ertzaintzak Pasaiako erailketaren hurrengo egunean jaso zion deklarazioa gizonari, erabilitako arma berea zela egiaztatu ondoren. Lakuako segurtasun sailak F agentziari gertakariak baieztatu dizkio gizonaren gorpua aurkitu dela bere buruaz beste egin ondoren, baina ez dute horri buruzko beste daturik baieztatu edo gezurtatu, ikerketari dagokion gaia den heinean. Gorpua eguerdiko ordu biterdietan auzitegi medikuntzako Euskal Institutura eraman dute. Donostiako auzitegi batek gurasoa kendu dio abuztuan bere bikotea mehatxatzeagatik atxilotutako ertzainari. Gizonezkoa aske utzi zuten gertakarien ostean, baina fiskaltzak kasua indarkeria matxista gisa epaitzeko eskatu zuen. Gabon festen atarian San Tomas eguneko azoka aurkeztu du gaur Bilboko udalak. 75 urte beteko ditu aurten San Tomasetako azokak Bilbon. Urtero bezala Bilboko areatza Bizkaiko azoka ospetsuanaren bihotz bihurtuko da abenduaren 21ean, eta bertan 121 izle eta 225 etxola izango dira. Pozgarria da BBKarentzat berriro ere Santo Tomas azokaren edizio berri batean aurkezpenean egotea. Eta ez da edonolako edizioa aurtengoa, 75garrena bada jada. Aurten platino estiak ospatuko ditugula esan genezake, eta ohorea da guretzat, gure baserritarrei eta gure kulturarei etengabe sostengua eman izana. Gabonen atarian egiten den azoka izaten da, baina askoz gehiago ere badela esan dute. Santo Tomas azoka gehiago ere bada. Gabonei hasiera emango dien zita jendetsua eta oso maitea da. Datozen eguneko giro berezian murgiltzen joateko aukera paregabea. Abenduaren 21ean goizeko 9:00 iluntzeko 8:00 egongo da zabalik azoka, eta bertan bere aurpegirik solidarioena erakutsiko du beste behin ere. Izan ere, Bisubi Fundazioaren eskutik, Gernikako Babarrunen 4.500 anoa prestatuko dituzte, 4 euroren truke eskuratu ahal izango direnak. Jasotako dirua Bizkaian gizarteratzearen eta ongizatearen alde lan egiten duten elkartentzako bideratuko da. Era berean, azoka kilometro zerokoa izango da eta ingurumena errespetatuko du. Abenduaren 7an Durangon aurkeztu du IKAMak 2. Kongresuaren ponentzia iaurri deiturikoa, eta ikasle antolakundaren sorreratik 4 urte igaro direnean antolakundeak bere jarduna unibertsitateetara eta lanbide heziketara zabalduko duela iragarri du. Gurekin ditugu Aimar Loiti eta Garazi Ubiria IKAMako bozeramaileak. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei ere, hasteko, nola dago Euskal Herriko hezkuntza sistema zuen ustez? Bueno, iaurri ponentzia hain zuzen ere hortik abiatzen dugu. Ulertzen dugu hezkuntza dela estatuaren egitura edota zutabe garrantzitsuenetariko bat, izan ere badu gaitasun bat betikotzeko eta erreproduzitzeko orden sozial bat.
Eta zentzu horretan uste du gaur egungo hezkuntza sistemak reproduzitzen duela hezkuntza sistema kapitalista cis heteropatriarkala, eta zentzu horretan sortzen dituela etorkizuneko langile, emakume eta gizonak, eta hori, ezaugarri nagusienetariko bat badela hezkuntza merkantilista bat. Eta horrez gain, Euskal Herrian hezkuntza sistemak hartzen du forma bereizi bat, izan ere Frantziar eta Espainiar estatuen menpe gauden herri bat garen heinean, bertako kurrikulumak inposatzen zaizkigu, eta bada egungo hezkuntza sistema deskribatzerako orduan azpimarratu behar den ezaugarritako bat. Eta nola, eragiten die ikasle hezkuntza sistema honek ikaslei berai? Aimarrek ongi aipatu bezala hezkuntza sistema estatuko zutabe nagusia izanik, ikasle hauek aipatutako zapalkuntza guztiak zuzenean jasaten ditugu. Eta, hasi beharko ginen definitzen zer den guretzat erdigunean jartzen dugun ikasle subjektua. Ikasle gara hezkuntza sisteman bitartean gauden bitartean ikasle subjektuaren parte gara, baina gure ikasle subjektua ere bai gazte subjektuarekin bat egiten du, gazte garen bitartean bertzen nolabaiteko zapalkuntzak ere jasaten ditugulako. Gazte izateak berak ere badituela zapalkuntzak diozue, esaterako ikasle izaterakoan nola eragiten die horrek? Dizue. Egia da ikasle izateak suposatzen, errealitate ezberdinak daudela hezkuntza eremu bakoitzean, ez dela berdina Lanbide Heziketako ikasle izatea, maila hartainetako ikasle izatea eta unibertsitateko ikaslea izatea, eta bakoitzean, eremu bakoitzean, irakasleek eta hezkuntzak berak ikasleengan eragin desberdina duela. Adibideat jartzearren, irakasleek eta gurasoek ez dute hainbeste eragin ikasleengan maila hartainean, eta badute eragina maila hartainean, baina ez unibertsitateetan irakasleen eta gurasoen papelak ez da hain inposatzailea edo ikasleengan, eta aldi berean unibertsitateetan ikasle izateak suposatzen du gazte izateak dakarren zapalkuntza bereziki ekonomikoak. Esaterako unibertsitateko matrikulaz gain ordaindu behar direlako etxebizitza bat, eta gaur egun etxebizitzaren egoerak zuzenean zeharkatzen du ikasleria, garraioa unibertsitateko kanpusetara joateko eta bar. Duela 4 urte sortu zenuten ikama, eta 4 urteren ostean, esan bezala, zuen jarduna zabaltzea erabaki duzue, Aimarrek aipatu duen bezala, unibertsitatetara eta baita gizarte Lanbide Heziketara hobeto esan da. Orain hartu zuen erabakia izan da edo sorreratik datorrena da? Azken kongresoan aipatutako, ateretako ondorio bat izan da, ez genuela ulertzen ongi zergaitik bigarren derrigorrezko hezkuntzan gure jarduna eten behar zen, eta horregatik aurrera pauso bat eman dugu gure jarduna unibertsitatetara eta Lanbide Heziketara ere bai zabalduz. Orduan erraten aldugu azken urte honetan kongresoen amaierako ondorio bat izan dela, eta ez 4 urte hauetan zehazki ateratako ondorio bat. Lehen aipatu dituzue ikasleen zapalkuntzak, eta nola hezkuntzako eremu desberdinetan zapalkuntza horiek ere desberdina diren, egoerak ere desberdina direlako bai unibertsitateetan, baita bigarren hezkuntzan, eta hau kontuan izanik, nola jarduteko asmoa duzue bai unibertsitate eta Lanbide Heziketan, desberdin jokatuko duzue eremu bakoitzean? Aipatu bezala realitateak desberdinak dira hezkuntza eremu bakoitzean. Antolakundeak berak ere forma desberdinak hartzen ditu eremu bakoitzean, eta realitate bakoitzari erantzun bat eman behar dio, eta beraz konjunturara eta realitate berara egokitzerakoan forma desberdinak hartuko ditu eremu bakoitzean. Baina, beti ere dinamika edo jardun propio baten baitan lurreratuko dugu jarduna eremu guztietan. Eta hori lortzerako bidean, zein izango da zuen hurrengo urratsa?
Bueno, behin ikama berria aurkeztuta, orain egiten ari garena da ikastetxeetan eta kanpusetako fakultateetan aurkezpenak, eta zentzu horretan helburua izango da ikama bera sozializatzea, ezagutzera eramatera eta kongresuan ateratako ondorio eta oko nagusiak ezagutzera eramatera. Eta horren ondoren badugu mugarri bat, hain zuzen ere martxoaren 20an, Euskal Herriko hiriburuetan mobilizatuko gara ikasleok aldarri nagusi bezala independentzia harturik, izan ere uste dugu ponentzian jasotzen dugun helburu edo mugarri, amaierako mugarri horretara iristeko, hezkuntza sistema publiko eta komunitariora iristeko hezkuntza propio baten beharra badugula, eta horretara iristeko independentzia dela Euskal Herriak behar duen tresna. Beraz, Zabalkundean jarriko duzu orain arreta eta gainera mobilizazioa ere egingo duzue Euskal Hezkuntza Sistema Publiko Komunitarioaren alde. Ponentziari dagokionez bada beste puntu garrantzitsu bat, Euskal Kurrikuluma aipatzen duzue bertan, azaldu iguzue pixka bat gehiago. Euskal Herrian gaur egun bi estaturen menpe, Frantziar eta Espainia estaturen menpe dago, eta Euskal Herriko ikasleok ere bai Frantziako eta Espainiako kurrikulumak guri inposatzen zaizkigu, eta horregatik ere bai guk ezinbestekoa ulertzen dugu Euskal Herriak bere kurrikulum propioa eraiki behar duela, eta Euskal Herriak bere kurrikulum propioa eraikitzerako orduan, gu bertan hor egonen gara gure hezkuntza sistema publiko eta komunitarioa izan dadila eta hori eraikitzerako orduan. Eta aurrera begira, zein erronka identifikatu dituzue hezkuntzari begira eta nola egingo diozue aurre antolakunde moduan? Bueno, aipatu dugun bezala, guk mugarri bezala dugun hezkuntza sistema da Euskal Hezkuntza Sistema Publiko eta Komunitarioara, eta zentzu horretan dagokiguna ikasle estrategia artikulatzea eta ikasleria, balore eta ideia aurrerako eta eraldatzeien baitan artikulatzea, eta horretan jardungo dugu. Beti ere kontuan izan da ikamak ez duela bide hori bakarrik egingo eta elkarlanean jardungo dugula, zoru komun bat eta balore eta ideia batzuk partekatzen ditugun eragile eta norbanakoekin. Eta azkenik, zemezu helarazieneko zenukete? Pasaden larun batean Durangon aipatu bezala, aurkezpenan aipatu bezala, bat egiten baduzte gure ideia politikoarekin, ezkerretik eta feminismotik hezkuntza sistema eraiki nahi baduzu edo hezkuntza sistema eraldatzeko krin hori baldin baduzu ikasle baldintzak borrokatuz, aste honetan zehar ikastetxetan aurkezpenak emanen ditugu, beraz gerturatu gure gana eta bat egin gure proiektu politikoarekin. Mezu honekin agurtuko gara bikote, mila esker Hamaika Telebistan izatearren. Zuei, mila esker. Eskerrik asko. Beste konturik ez gure aldetik badakizu euskarazko berri edo informazio gehiagorako gure webgunea edo sare sozialak dituzu eskura. Ongi izan. Izar baten bila, goian gabiltzala bista galduta, harima inguruan dena, zelulak hiltzen ta burua bueltaka, akerrez bat bihurtzen nahi dela ta, zugat iztuta lainate jarri tartin bildu